Ehun aurrezki kutxa baino gehiago eraldatu, desagertu edo beren gizarteari gabetu ziren herrialde batean. Banku fundazio batek bakarrik lortu du eskura ezina zirudiena. 2014ean sortu zen BBK Banku Fundazioa, eta helburu argia baino urrunekoa jarri zion bere buruari. Bere partaidetu nagusia den Kutxabanken dibidenduen mende egongo etzen, gizarte ekintza bermatzea. Adituek 2035 eta 2040 artean jarri zuten horizonte hori. Baina etorkizun hori 10 urte lehenago iritsita. Etorkizun hori dagoeneko hemen da. 2025ean BBK Banku Fundazioak ametsura bete eta gainditu egin du. Gure bankuaren, Kutxabanken kontrola mantendu dugu. Gure diru-sarrerak modu sendo eta egonkorrean dibertsifikatu ditugu. Eta estatu osoan euskal enpresen inbertitzaile nagusi bihurtu gara, 5.200 milioitik gorako zorroarekin. Eta garrantzitsuena eta arroen sentiarazten gaituena, gure gizarte ekintzaren etorkizuna bermatuta dago. 53 milioi eurotik gorako gizarte ekintza. Estatu osoko handiena biztanleko, Kutxabanken emaitzen mende egon barik biziraungo duena. Hamarkada bat aurreratu den lorpena, zorroztasunez eta ikuspegiz eraikitako bermea. Aldatzen ez den konpromisoa, Bizkaiaren alde, etorkizunaren alde. Banku Fundazio batek bakarrik lortu du eskura ezina zirudiena. BBK Banku Fundazioa.